Kaixo kazetaguneko lagunak, hemen gaude bideo berri batean. Oraingo honetan, OpenShot programak bideoak sortzeko eskaintzen dizkigun erreminta batzuk ikusiko ditugu. Erresoluzioaren kontzeptu hori argi badaukagu, programarekin hasi gaitezke. Lehenengo, proiektua zen erresoluzioetan nahi dugun adierazi beharko diogu. Gure kasuan, 1280 bider 720eko erresoluzioa aukeratuko dugu. Hau egiteko, menu barran, editatu, hobespenak eta kargatutako leihoan, orokorra atalean, lehenengo hizkuntzaren aukera daukagu. Nahi dugun hizkuntza aukeratu ahal izateko. Beherago, irudiaren iraupena. Proiektuan erabiltzen ditugun argazkiak hasieran izango duten iraupena adieraziko digu. Beti daukagu iraupena aldatzeko aukera, bai luzatzeko edo laburtzeko. Baina hasieran izango duen iraupena bertan egezako diogu. Bideoak iraupen zehatz bat daukate, baina argazki batek ez dauka iraupenik definizioz. 5 segundu edo 5 ordu ikus dezakegu argazki bera. Bideoekin ordea ezin da hori egin, nahiz eta bideoak ere luzatu, slow motion edo laburtu kamera bizkorra egin daitekeen. 5 segundorekin nahiko izango da normalean irudi batentzat. Ondoren, hurrengo atalera pasatuko gara, profilak. Bertan, proiektuaren erresoluzioa adieraziko diogu. Proiektua, erabilitako baliabide guztiak, irudiak, bideoak, soinuak, egindako lana, denak osatzen du. Ez da beharrezkoa proiektua egiten hastea eta egun berean bukatzea. Gordetzeko aukera izango dugu, edozen momentuan aldaketak egiteko edo proiektua bukatzeko. Dauzkagun erremintak eta zertarako erabili daitezken argitzen hasiko gora orain. Goialdean, lehenengo menu barra daukagu. Bertan, programak dauzkan aukera guztiak izango dira. Azpian, erreminta barra daukagu. Bertan, dauzkagun ikonoekin, ezkerretik hasita, proiektu berri bat sortu, aldez aurretik gordetako proiektu bat ireki, proiektua gorde, egindako pausak desegin eta berregin, proiektura artxiboak inportatu, proiektuaren profila aukeratu, pantaila osoan ikusi, eta azkenik sortutako bideoa esportatu egin dezakegu. Ezkerraldean, 3 leiho batean konbinatuta dauzkagu. Fitxetan banatuta dago leiho hori. Baliabideak erabili ahal izateko, lehenengo proiektura inportatu egin behar dira. Elementuak bertara arrastatuz edo goialdean dagoen aipatutako ikonaren bitartez. Leiho honetan dauzkagun 3 atalak hurrengoak dira. Proiektuko fitxategiak, bertan inportatutako baliabideak ikusiko ditugu. Transizioak atalean, erabiltzeko transizio efektu ezberdinak aukeratu dezakegu. Transizioa, elementu bat eta hurrengoaren arteko tarteari aplikatzen diogun efektua esaten zaio. Efektuak elementuei aplikatzeko efektu ezberdinak izango ditugu. Elementua irauten duen bitartean efektua ikusiko da. Leihoaren goialdean filtroa daukagu. Gure baliabideen artean elementuak errazago eta bizkorrago bilatzen lagunduko gaitu. Eskuinaldean bideoaren aurrebistako leihoa daukagu. Bertan, aukeratutako elementuaren edo proiektua nola geratzen den ikusi dezakegu. Leiho honen behealdean, kontrolen ikonoak izango ditugu. Aurrera edo atzera egiteko, play emateko, eta abar. Ikusitako zatien azpian, ediziorako erreminta barra daukagu. Ezkerraldetik hasita, pistak gehitzen utziko digu. Bigarrengo ikonoa, pistetan jartzen ditugun elementuak bata bestearekin pegatzea lortzen du. Modu honetan, ez dugu bata bestearen gainean jarriko. Elementu baten bukaera bestearen hasierarekin erakarriko dira. Hurrengo erreminta, guraize batzuk dira. Honekin, zatitzeko aukera emango digu. Zati horiek gero nahi dugun moduan erabiltzeko. Zati bakoitza elementu propio bezala erabiliz eta nahi izan ezkero, bideoaren zati bat bakarrik erabili ahal izango dugu, eta ez bideo osoa. Hurrengora pasatuko gara. Honekin, markak jarriko ditugu.
eta horrengo bi ikonoekin marka hauetan zehar aurrera edo atzera egingo dugu. Markak bideoaren momentu konkretu batera joateko erabiltzen dira. Azkenik, ikon hauen alboan barra bat daukagu. Barra honen bitartez, azpian dagoenaren denboraren zuma aldatuko dugu. Zati handiagoa edo txikiagoa ikusiz. Behealdean dagoena, denbora linea eta pistak dira. Pistak kaparen funtzioa betetzen dute. Bertan, elementuak denboran zehar irudikatuta agertzen dira. Pistak erabilita, elementuak antolatu daitezke. Nahi ditugun kapak eduki ditzakegu, baina gutxienez bat izan beharko dugu. Normalean, audioak eta soinuak behekaldean dauden pistetan jarriko dugu, eta elementu bisualak goiko pistetan. Beharren arabera, pistak jarri edo kendu dezakegu. Pisten ordena oso garrantzitsua izango da. Pista baten dagoena, beste baten dagoena tapatu ez dezan. Ederki, hauxe izan da guztia. Hurrengo bideoan, ikusitako tresnekin bideo muntai bat nola egin ikusiko dugu. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte.